Lagunak, kaixo, hementxe harrapatu nauzue. Apuntatzen nahi naiz, asteburuntako data igandeako jaialdia Gernikan. Etxoin pixkat, apuntatu inberdeta. Jaialdia Gernikan. Bueno, listo, apuntatuta. Jaialdi entretenigarria, ezoizkoa eta beharrezkoa. Kaixo lagunak, eta haupa Amara, eta haupa Borja, zer moduz, ongi etorri? Ongi, zuei, eskerrik asko etortzegatik eta holako ekimenak sortzegatik. Bueno, nesan de leno, izango dala hau zerbait oso entretenigarria, ezoizkoa eta beharrezkoa aldi berian. Fibrosi kistikoa duten umentzako jaialdia antolatu dute, eta zu bertako arduraunetako basea, ez da? Bai. Eta zu bertan ebai hongo zea laguntzen, ez da? Hori da. Eta zu zea... Arnasa Bizkaiko kidea. Kidea, bale. Eta elkartu zeate hau antolatzeko elkarrekin, o noiztikan zaudete historia hoiten? Bueno, ondola urte batzuk hasi ginen Gernika atletismo taldea gazperbetan, zerbeza bat hartzen egon ginen 3-4 lagun, da zeba ez dugu eitzen solidario bat, iniziatiba solidario bat, eta ekimen solidario bat sortu. Eta, bueno, hasi ginen bueltaka, joan ginen herri batera, ikusi gendun zelan antolatzen zan, da esan gendun, venga, gu olako gauza bat antolatuko gu. Aurreko urte bizetan beste asoziazio bategaz antolatu gendun, eta urton, ezagune garelez bebai eta herrikoa, eureri laguntzeko preso. Ze ona, eta ze beharrezkoa esan duen bezala. Eta Amara, zure kasuan gaina, zure, ez dakit, seme edo alaba txikiak badaka fibrosi kistikoa, ez da? 6 urte daukaz. 6 urtetxo dazka? Eta zer musa aurkitzen da? Ontxe ondo. Bai, tratamentu gogorra da, egunero inbidana, baina momentu honetan oso ondo goiztik hartutzien gaixotasune, horko frogaren bidez izen zan jaixo zanien, 13. egunien, eta hori dela eta tratamentu egazaliketaren hasi ginen, eta... Eta horreaka, txergitxarka, ze bide, ados. Bueno, guantxe garatuko deuzen, gauza ze tratamentuta ze histori dian, eta aldi berian, zioseko xinatuko dugu, ados? Bikain. Adi lagunak, saio, ona eta beharrezkoa datorreta. Bueno, bikote eta laguna, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, ingoituguna da, baba txikiak otarraizkekin. Eta no lehengo deu, lehendabizi ingoitugu babak prestatu. Bueno, lehendabizi, jungo geha pausuz, zeatik lagundu inbiardia zuen bai, bale? Inbiarduna baba garbitu, baboiek sartuko ditugu, bueno, egoziko ditugu, eta botako ditugu sartaira, baina sartaian lehenotio, ingo deuna da, gurina, bueno, tipulina gurinetan potxatu, ondo potxain da honian, botako dugu babak ja egozita, egozi txiki bat emango dio, zeatikan baba txiki dia, haundik izango basean beti garratzeko izaten dira eta behar izaten due egozi puntu handiagoa, eta gero goxatzeko, 3 gilarra pixka botako dio, platera txukun gelditzeko. Eta hori izangoa plateran oinarria, baina lagungarri bezala beste 3 gauza ingoitu. Otarrainskak ingoituguna da, zuritu eta buruak endu, eta buruak erabiliko ditugu geroan maionesa hola berezi bat diteko. Baina lehendabizi honekin jarraituko. Ingo deuna da, bueltan eman otarraizka zurituai 3 gilarra, eta ingo deu, hemen dakau, baratzuri hautza eta piperra hautza, gainetik botako jau pixkat, eta ingo deu lapikoan prejitu. Eta prejitu zen nahi danian, azkenengo minutuan, estila botako jau pixka gainetikan, goxatzeko, eta hori izango plateran lagungarrietako bat. Baita ere ingo deu, pure patata berezi bat. Zeatikan, botako diolako baratzuri beltza. Baratzuri beltza dakizu ezer dan? Usaitu zazu usain eharra dakan. Baitu, Eta hau erabiliko dugu, hemen daude 2 buru baratzuriena. Eta egiteko patata hauek hila dana botako dio. Beltza gelditukoa, eta hau da baratzuri berezi bat, prozesu berezi atiten dioena fermentazio batekin eta luzian, bueno, hori garatu nahi duna ikusiko. Nik sekula estetik, baina erositen dut eta oso goxua dira. Hemen ingo deuna da patata egozi, tipula goxatu beste alde batetikan, patata egozita da honean tipulara botako deu,
esnia, gurina, eta botako dugu baratzuri beltzak, birrenduko dugu, eta pure patata berezi bat ingo dugu. Eta gero, amaitzeko, esan detena, otarraizke buruak bertako erabiliko ditugula, ingo dugu olio bat, eta olioa lapikoan jarriko dugu, olio horrei burua botako eskio, olio hori infusionatuko dugu, zapalduko ditugu ondo buruak, iragatziko dugu, eta ostutzen utziko dugu olio hori, eta orduan hemen, arrautzakin, hemen dakaula modena olioa, modena ospina eta olio berezi horrekin, ingo dugu maionesa berezi bat. Orduan izango da, babatxuak, otarraizka, patata berezia, eta maionesa ehar bat. Ados? Zukalden zemuz moldatzen zate? Txokun ondo, etxin ez. Txokun ondo, ba, hemen txokun gitza, hemen txokun gitza. Eta zure kasuan amarra, moldatzen zea, eukiko dituzu errezeta. Zure beste ez, eh? Nire beste ez? Bueno, hauxe bakarrik dit eta hori gaizkingo behar nuen, Ai, ama. Bueno, lagunduko dira zure pare gauzakin. Inbiar deuna da bai o bai, patatak egosten jarri, orduan, Borja, ire kasuan, Borja o Leke? Basikia Leke deitzen diela, Leke itxarraiz, Bai, Leke, Borja gizitan deitzen doztiren ere. Ados, esan diago hemen, Sara utzekua, Amara eta Leke, haude gau marka. Ai, ama. Bueno, zuritu, gio, pusketetan ningo dugu erresago egosteko, ni hasiko naiz baba txiki garbitzen, eta zu tipula bingo zu txiki-txikire bai. Orduan hasiko geha honekin, eta ni hasiko naiz babak, bueno, aurrena tipulina jarriko ez, martxan, gurinetan, da gero baba txikitzen jarriko geha. Bale? Ekin lanai, lasai. Bueno, eta fibrosi kistikoa duten umiak protagonistak izango dira, egun hortan bertan egongo dira goxatzen, Ba, behitxu, arazo bateko gu fibrosi kistikoagaz. Fibrosi kistikoa pairatzen daben umiek zein gaztiek ezin die alkarregaz egon. Ez, Ez. Oso kutsakorra da edo zergatikan? Karo, gaixotasunek berez, eragiten dotzo bai arnaz aparatuari eta digestiboari. Da, pasetan dana da, birikizetan, azkenien guk deko guzen, hobeto azaltzeko, guk deko guzen mukizek, ez da? Bai. Birikizetan, berez kanporatzen dugu, ez da? Baina Bai, euren ara... eskulakin, mokokin, edo, bale. Baina eureri pasetan jakiena da, horrek mokoak oso pega josuet izela. Ja, eta ezin ditute atera. Orduen berez, ezin da bezatara. Horregaitxik... Ito ezela iten dira, edo ataskatu iten dira, edo... Eta tratamentueen, zutabe garrantzitsu bata arnaz fisioterapia egunero, goizien eta gabaz, eitxie. Orduan, ze pasetan da, muki asko deki ezenien, bakterizeri asko guztetan jakia, barruen gelditzie. Orduen, bakterizek deki ezenien, hileter diro bi hilero, itetzie froga bat, ia bakteridek dekien jakitzeko, bai? Eta guk botatzeitugu bakteriak mokon bitartez, eta behin nola bertan gartetu duen... Atarain biguz. Ja, atarain berdian. Atarain berdian. Aldera batea o bestea. Orduen, bueno, esan daigun, alkarregaz aldizela egon, baina, bueno, hau kalien izango da, gurotzu esan ez dago arazo handirik, baina leku sarratu baten ezin izango ziren egon. Horregaitzi dauz oitute, maskarillegaz egoten beti, Piskat oitukuta guain zoritxarrez gu oitu gehan bezala ekizarte guztia da COVID-an arira bezala ibili berdia, beti COVID aukiko bazuten bezala. Hori, itzela emon duzu. Bai, olantzi da. Vale. Orduen, bueno, bai, egon gara hortik, baina geuk oso gitzi garen ez, geuk gure hartien badakigu nortzu garen deko guzenak umiek. Orduen, alkarregaz, geizen bat egoten gara gurasoak. Gurasoak lanien. Vale. Orduan, hau da antolatuta, behaientzako, baino guztientzako da, ez da? Danontzako. Ondo pasetako egun bata, familizen... Lagunekaz, egoteko. Eta baina zein da helburua, jaialdian helburua zein da, pentsatzen dut esan dezun bezala? Bai, dirua atatie eta gero be bai, gaixotasuna zer den da hori, ikustaraztia, ez da? Hori. Eta harinako egunetan, ibili gara Gernikako ikastetxitan da, esaten, umiei zer dan gaixotasune, eta formakuntza edo, bueno, tailerrek eta bitartez, jakitsi zer dan gaixotasune, eta, bueno, sensibilizazio lana hitzen, apurtxu bet. Arraru dalez, gaixotasun arraru badalez, ganera genetikoa, kronikoa eta degeneratiboa da. Eta ez da ikusten. Zuk nira labia ikusi ezkero, ikusten dozu, normala. Bai, hori da. Korrika itzen deu, dana moduen, hori, gaixotasun ikusezin bata. Ez da nahi ikusten, baina barrutik, Eta zure alaba adibidez, esan dezu, jaio hostian ja harrapatu ziotela. Hori da, Eta edioz beste batzuk, eukialda batzuk dakaela eta ez dakila guztiz ondo? Lehen pasetan zan, ze oine orpo frogan bidez,
agertzen da La prueba del talón, esatean hori, eta, bale. Emateu la pena bat, ematen dira txiki-txiki, eta txas, ja txasta, Oin atea lagun orduko. asko konturatzen die, bertan dauzenien ospitzalien, gugaz gogoratzen die, zolan txiki zen. Eta orduen, hortxe esate dotzue badekiela, lehen orpo frogan bidez esan sartzen. Orduen, ume asko, hile itxezien. Bertan gelditzezien eta esan jakitzen. Ez bazioen harrapatuko zura labai hori... Joango zan, bai, azkenien elikagaiak zurgatzeko arazoa bebadekie, horregaitzik hartu behar dabez entzima pankreatikoak, jaten daben bakotzien. Entzimaz? Bai. Entzima pankreatikoak, pankreatikoak, pankreasak ez dabil. Azkenien mukizek, bertan gelditzen die be, bai. Eta ez dabe, ez diez gai eure bakarrik zurgatzeko, gorputzerako behar dugu zen... Energiak. Dana. Da orduen, entzima pankreatikoan bidez, lehen umiek espiezen eukitzen eta esan jakitzen. Claro, eta de repente debil, eta jun nitezian. Listo, deshidrate huitzen diari, me bai. Eta orduan nola da prozesua egunerokotasunean bea indartxu eta ondo ibiltzeko? Barkatu, Borja, ingozuna da hori, bera bota organikoa, eta patatak gajokatan ingo deu, azkarrago egosteko, bale? Nola izaten da, egunerokotasuna? Egunerokotasunean, bitxu, altzetan gara, gitxi gora bera ikastolara joan baino harinau, beran tratamendurako behar dugu ordu bete. Ordu bete. Orduen, imagineu, ez dakit, zure semean lauak esnatze, ez da izorten esnatuko dizen, ordu bete lehenu gutxinez? Bai, hori da. Orduen, azten gara, garbik eta gaz, garbitu inbidiogu sudurretik loti egaz, salbutamola hartzen dugu, apurtzu betolan esango txubete. Bai, bota. Salbutamola hartzen dugu, salbutamola hartu da gero, inhalazioa dekogu, gure gatzagaz itzeten da. Hori, bakteririk ez badekogu, Bakteriz ez badekoguz, onino diez beste inhalazio bat edo bi gehiago, bale? Ontxe garbi dauelez, da inhalazio bat, gero putxeitzeko ariketak, pilo bat, birikizeke sendotzuk bai, hori da. Eta gero saltoak itzen dugu guk. Ariketak, saltoak, eta... Hori da. Eta, gero armuzue, beran entzima pankreatikoakaz, vitamina pilo bat hartu bideuz, bakterize badekoz antibiotikoa pe bai, apurtxu bete komplikeu itzen da. Osa, gitxi gora berazu kalkula daizun, egunien 26 pirula hartzen deuz. 6 urte dekoz. Katxiz lamar. Bai. Osea, hori da, arnaz fisioterapia, gero antibioterapia, eta kirol pilo bat inbidabe. Kirol pilo bat inbiar du, hori botatzeko, eta mukosidadia martxan eukitzeko, eta hori dana. Eta gero, elikadura jabon bida pilo bat. Honek bihar dabe hiperkalorikoa eta hipergraso. Osa, kostetan jake kiloak hartzie. Nola nutrientek eta ez dituten ondo hartzen. Hori da. Así que eta gero gabaz barriro bardine. Eta berriro berdina, eta gero egunean ziar, bizitza normala diteu, lagunekin, eskolan, eta hori dana. Kontutan eukibizu, etzera harinau joan behar dugule, hori dana dekogulako. Gehi dutxa, honi etxerako lanak ez tekiez. Deki ezenien edo ikesteko momentu txue behar da benien, hori dana... Hori dana kudeatu behar. Plus. Ai, ama. Animo. Holan txida eta holan badau, ondo badau, aurrera. Beha, zorion txuda eta posibizida, garrantzitsuena. Ondo. Eta, adibidez, kasu bakit dala, gaixotasun bat ezoizkoa, ez da? Ez da holazko. Zen badaude adibidez Euskal Herrian? Euskal Herrian egongo die 180 bat. 180 bakarrikan, Bai. Vale. Baina gaixotasun arraroetatik arruntena da, Bai, Bai, 5.000 kasutik batek pairatzen da. Batek ditu. Bai. Eta gero batetik, 30 pertsonatik batek eramaile osasuntxua da. Kasu honetan nire gizona, eramaile osasuntxua da, oza, mutazio... Osea, badaka, baina ez dio hainbeste afektatzen historiak. Ez, gen bat, zazpigarren kromosoman dagoen gen bat, akatz bateko, baina ez teko gaizatasunik, nipe bai, batuen gara, eta horretera da. Eta 125 nire kasuen, oza, nile da, nire alabie. Beste nagozi batekot, baina arek esteko... Arek estaka, eta 75% hortan sartu da, eta justu tokatu zaio gaixua. Eta 30 pertsonatik bat eramaile osasuntxue da. Osea, ametik, imagino. Alde izan baten bat. Bai, ez zara konturatzen, osasuntxua zelako eta ez dezuna barmentzen, ez da? Bai. Bota bertara patata, bai? Kontuz bota, beru hasiok eta, Bai. Vale.
Oidek. Esaten duna kontuz bota, patatara botatzen deunean, berua alima dago. Arrisku gutxi daka, gertutik bota, beti, kontuz berua dago, eta jende mendi botatzen, eta orduan plasta, orduan bai egite dula, triskantza. Bueno, oida, bota, jarri deu ja tipulina gurinetan, jarri deu tipula oliotan, eta bitartean jungo gea erreportai bat ikustea. Ados, bikote? Bai. Jungo gea, El Paladar, Baizurine Garzia, Portugaleten dago, eta zerbait goxo-goxua prestatu dugu. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion, Jun eta Zurine gara, Portugaleten gaude, eta gaur ezagutuko duzue El Paladar Baizurine Garzia. Ongi etorri! El Paladar jatetxea, iazko urriaren 6an zabaldu egin zen. Hemen lantalde handia egiten dugu lan, baina sukaldari burua Zurine Garzia da. Oso kokapen ona du. Puente Colgante butik hotelaren barruan gaude, Bizkaia zubiaren aurrean, pare-parean. Eraikin honen jabea Manuel Calvo Agirre zen. Eraikin hau 19. mendekoa da. Manuel Calvo Agirre Ameriketara joan zen, Kubara, eta han aberastasuna lortu zuen azukre kainabera laborantzari esker. Hil ondoren bere etxea hotela bihurtzea agindu zuen, eta bere irabaziekin etxeko langileen artean janaria banatzea agindu zuen. Espazio aldetik El Paladar jatetxea bi zatitan banatuta dago. Alde batetik Cromwella dekogu, harrera gela da, hor bezeroak jasotzen ditugu aperitibo batekin. Eta bestalde jangela dekogu, gutxi gora bera 25 lagun itxarako. Hemen bezeroa etxean bezala sentituko da. Eta gero nola ez gure terraza, ikuspegi ederrekin. Gure sukaldaritza tradizionala da, hemengo produktuekin eta kalitatezko produktuekin egiten dugu lan, baina elaboratzeko eta enplatatzerako orduan ukitu modernoago bat daukagu. Karta erabiltzen dugu, kartaz aparte, bi daztatxe menu ditugu, bat tradizionalagoa da eta bigarrenean menu tradizionala dekogu ukitu modernoekin. Aurkezpenak eginda, nahi baduzue, sukaldera goaz, errezeta gozo-gozo bat prestatxera. Bueno, hemen gaude, sukaldean, eta gaurke errezeta, baba eta hilar salteatuak, ondo konfitatuak eta urdai azpiko iberikoko salda da. Eta erabiliko ditugun osagaiak hauek dira. Hilarrak eta babak, urdai azpiko iberikoko salda, ondoak, ondo iluna, azpizun zukua eta hilar kimuak. Hasteko irakin egingo dugu urdai azpiko iberikoko salda. Errezeta hau lantalde guztiarena da eta martxotik egiten dugu hilarren denboraldia hasten denean. Gero, salda apur batekin hilarrak berotu egingo ditugu. Plater hau klasiko bat da gure amonek egiten zuten eta bezeroari asko gustatzen zaio. Erabiltzen ditugun lehengaiak kalitate onenezkoak dira eta saiatzen gara bertoko eta garaiko produktuak erabiltzen. Hilarrak eta babak prest daude eta plantxan erreserbatzen ditugu. Eta ondoak salteatuko ditugu azpizun zukuarekin eta ondo ilunarekin. Plater honez gain, gure plater izarrak dira orburuak urdai azpiko eta hilarrekin, makailau daztatzea eta postren artean gure torrija. Badekogu dana pres eta orain plateratxera goaz. Bueno, Joseba eta konpainia, hemen daukazu gaurko proposamena eta dastatu nahi baduzu badakizu nora etorri. El Paladar Baizurine Garzia hemen Portugaleten. Agur! Ai, ama, kuadria, ze itxura, plater horrek, ze gauza goxua, eta benetan egia zen urdai azpikoak, nigu iribu gehiarra jarri dauzuek urdai azpikoa, dana balekua. Bezarka da handi bat, eta guriakin jarraituko dugu. Bueno, esan dizuten bezala hemen patata martxan dazkau, tipulina eta tipula ebai, inbiar deuna da. Otarrainzkak, sekula zuritu aldituzue gordinik. Egozita seguru, bai ez? Egozita bai, zuetako batek, nahi dunak, abesin animatzean, eta bestiak nahi lagunduko hit, aba txikillakekin, bale? Aba txikillare bai, bueno, hau garbitu zuen sekula, ez da? No nos bai. Vale, iriki, bihatzan jartzen jute zeate, egia esan behitu zeharra dakaen, baba txikik etortzen dira barruan, ze ondo dakaen oetxo bat inda behaiek, osan da, ez
dakit, sedazko ohetxo bat bezala egiten dute, behaiek oso-osoikan, eta granua ederki mantentzeko. Inber deuna da garbitu, eta gero eskaldatu txiki bat eman, eta bertara bota. Eta zure kasuan, behitu, otarraizkekin hasizea, eta ingozuna da buruak ja zuzenian honea bota. Zergatikan, gero ingo... Eta asalak bai bota. Asalak, eta bai. behitu, bustana ingozu honea arte, behitu, batik lagunduko izutiten. Bai, Ingozu, bustana bota, vale? Eta gero, garbituko deu, baina bustanaldia ez deu zurituko. Nik deu bat buelta eman, beste bi buelta eman, eta ingo deuna da, hau utzi. azkanak. Azkena utzi ingo deu, bale? Bai. Horrela xe utziko deu, gero bertatik hartu alizateko, eta hemen jarriko jau deu 3 gilarra bueltan, bale? Bai. Venga, zure kontu, hemen patataine kontu, eta nik jungo naiz hemen behitu 3 gilarra utxikitzen, eta gontxe lagunduko dituzu, abakin bestela gaur egun etorriko eta ez du bukatuko. Lasai. Bueno, eta bertan, Gernikan, ze topatuko deu? Bertan egunin, harinautik enjogune da bideoklip bat enjogu. Abeslari ze, letrik enjeu Aitor Zauragak, Bai. enjeu abestize. Eta gero Iker Laurobak, bebai hartun dugu parte, Alex Ardui, onintxan beitak, bebai, Aimar Ziz, bebai, Maialenek, Olanok, eta gero Gernika eta inguruko umiek bebai ikastetxe bakoitzeko 4 umetxu bebai hartun dabe parte. Eta hori grabatu dugu gurutxek grabatu gaitzuz. Eta gero, egin dugu bideoklipat, Gernikatik, abestize, sortxeko abestize, marea naranja sortxeko. Eta bertan egunien, hori bai entzungo, hori abestize bai entzungo, Gernikako ikastetxik eta bai enjabena da, abestize hartunde oinariz, argazkizek, bideoak, euren kabuz enjabe, dako hori abestize, ezta? Eta gero bertan egunien, goizetik, segundo laetak, engo dauena da, Diana txikitsu bet engo dau, Gernikako kaletatik, joateko pasilekun, ez da? Pasilekun da ekitaldize. Eta gero, goizeko 10 tardizetan engo gune da lasterketa bat, 4 kilometrotakoa, nagusizek eta umiek, da lasterketa, Bai, 4 kilometro korrika nahi ditun danontzako. Bai, danontzako, eta gero umientzako egongo da, aurrezku bat engo gu, harin hau, umientzako, euren ekitaldi, eurentzako, arnasa bizkaian txako, eta gero pasilekun topako gu, tombola erraildol bet, Gernikako komertzizuek, klubek eta inguruko, enpresak eta emon gaitxue gauzak, eta ematen duen gauzakin, eta tombola bat egongo bat, eta ematen duen gauzan, zer da, tombola irabazte unantzako batentzako, sari gehiago egongo dira, banatuta izango dira. Banatzen joango gara, banatzen joango gara, eta gero bebai, txosna bat ipiniko gu, paia solidarioa ingo gu, eta bokatak solidarioak bebai. Hori dana, bada Gernikako komertzioak, Gernikako enpresak eta emondakoak, aragitegiak eta danak emondakoak, haitzen dugune da, popurri bet eta dana molondrez. Molondrez moduan, geho dana, geho diruan. Eta hori, geho diru hori noa dijoa zehazki? Hori funtzen eguneko arnaza bizkaian zata. Eta kasu honetan, tratamentuen geusarik eta garrantzitsuena arnaz fisioterapia dalez eta nahiko garestize dalez, subvenzion egoitzen dugu elkartetik, ezta? Horretarako bideratuko da, bai elikadura programarako eta arlo psikologikorako bai. Bai, oso garrantzitsua dela arlo hori. Beti izaten da arlo hori garrantzitsua eta keion bat berezia zeanian edo zehose kasunean ez dana, ezoikoa danian, ez da? Hori da. Eta behaiek ume bezalakero, ondo sentitzen dira, mina pasatzen dute, nola sentitzen dira umiak? Hombre, nik aldotzutein berba niri eriburuz, onino gaztetxue da, eta esan dugun moduen endekapenezkoa da, gaizetasun endekapenezkoa da, baina egize da, momentuz, tratamentu guztizek behar dan moduen jarraitzute, naiz eta txarrerantzain gaixotasunek hori dekolako, kasu honetan nirie oso ondo dau.
Eta, baina, ez da hori realidadie, eta inoz ez dakizu noiz emongotzune... Bai, joia handi hori, obestia... Hori da, honek ez teko... Eta adibidez, helduetan ebaiaien ikusten da, edo... Karo, gero taldu hau izen, normalien, batzuk transplantien amaitzen dabe, bai, eta txarrerantz eitzen dau. Bai, ez da... Obea ez da egiten, ez da sendatzen, ez da sendagairik. Ez da sendagairik, momentuz, espero dut egoti, edo... Horregaitzi da hain garrantzitsuek ikerkuntzan, bai, ikerketie eta jarraitzie apurtxu bet. Tratamentu batzuk urten dabe oin, oso lagungarriz edizenak, oso garestizek, eta kostata heldu die ona, kostata. Bai, ez da. Dirue dauen lekuen... Azkenian kostaitea gauza horiek aurrera matia, ez da? Bai, baina, bueno, heldu da, eta oin 6 urtetik eurrera, tratamentu honegaz, kapsleogaz gauz, eta, baina zoritzarrez, danak ez tekie euren mutazioa gaitzik, hemen mutazio ezberdin asko dauz, eta mutazio arraru dekiesenak ez teki aukerarik. 130 ez teko tratamentuen sartzeko aukerarik. Eta horrez egaitzik, importanti da ikerketan... Claro, danak sartu alizateko eta danak aurrein alizateko, ez da? Bai. Epa, hau kolori hartzen eta ia lortzen dugu, kronikoan baino ez gelditzia, ez da? Claro, kronikoa baino kudeatu alizatia, ez da? Hori da. Ai, ama, bueno, hementxe, ingoriasuna da, Borja, beitu. Hartuko zu otarraizka bat, hartuko zu irugilarra, eta jarriko jozu bueltan, horrela. Hola, que bueno. Ze gauza garrin berduen, Que bueno, eta hori guandik ez duela bota baratzuria, piperra eta gero estilla, jarrein berdio gaurkoan. Bueno, hola, jarri. Oide, gutxi gara bera, txukun, eta bago, txerrek etxarraka. Bueno, eta bikote, batera gara elkarten zenbat kide zeate? Bueno, gu izatez gara 6 lagun, baina gero inguratzen gara jente askoaz, ezta? Gernikako klubek, ikastetxiek, danetan dako lagunek, eta azkanen batera gara Gernika osoa, ezta? Bakoitzak laguntzen dugu aldauen modure laguntzen dugu. Eta orduan, ekitaldi honekin zaudete, gauza gehiago antolatzen dituzu ere bai, edo... Ez, gauzi da, gure idei da, beti, hasi ginen nien da, 2 urteren behin eitzie gaixotasun bet hartunde, da beti umiek eta zer ikusi izati, ezta? Eta orduan 2 urteren behin edo eitzen dugu ekitaldi hau Gerniken, eta Gernika guztize eta inguru guztize etortzen da, Eta danak bolondrez, musikuek eta danak bolondrez, arratsaldien kontzertuk egongo diz, eta dana da bolondrezan egunien dana ekuiko zu bolondrez, eta batzen dan diru guztize, da, eurentzako, ez da, umientzako. Zenbat aldiz indezuei hau, zenbagarrena da? Hau da, Hirugarrena. Urtero egiten dezue, o nola egiten da izori ja? Etxen dugu urte bat, 2 deskantzeu, eta... Vale, 3 urtean behin. Bai, gitxi gora bera... Ez olimpiadak bezala, baina ia. Bastante olimpiada da guatxi, Base gure lana, eta familia, eta gure gauza guztizek, eta hau bai. Danak kudeatu dira. Pero dendatxu bet bebai ekuidugu ipinitxe, honek kamisetak ekuidugu 5 euren truke, Gemak itxitxe. Bai, gemak itxitxe. Beste, Gernikako beste pertsona bat, bolondrez, berak itxideu beren komertzioa, sagatute ekuideu, eta gu egon gara hietanan, kamisetakaz, pioa kamiseta saldu duguz, eta kamiseta guztizen dirue, bai. Eurentzako... Ze gauza ona, eta ze beharrezkoa egia esan, Zeatikan, bai, azkenean olako gaixotasuna, eta gaixotasun minoritarioak eta azkenean sufritu iten dute asko, ez da daude laguntzak... Bardin edo gehiago, Bardin edo gehiago sufritzen da. Bai. Baina, Gerniken kristona da, empatia pilo bat hau. Bai, Bai, Gernikek zozerdeko, badakit herri txikizek, zocerdekie, edo nundik ateraten duzu laguntzaia. Amar bat kamiseta... 10.000, Eta zema jende bizia Gernikan. Bakoitzako bat gutxinez baina azkanine... Ia, danontzako, zero ona. Danontzako eta inguruko herrizek bebai. Bai, etortzen dien. Berenu jakin, Gernikan 10.000 bat daude? Zenba biztanle daude? 10.000 gora? 16. Vale, amonak eta aitonak ebai erosi, Vale. Suetzako ekargu bat,
Benetan? Hombre, mesedez. Katxila, ama, ze hona. Mesedez. Ba, ni bazka 5 euro mene bai, Bai. A ber, kartera, Parise. hor daka motxilan parte kartera, gero Zeutzako. emango izuet. Zeutzako. Ze ona. Da, domekan bebai, pasaten basara, Hemen txekarriko duguan, hemen txekarriko bai, duguan. zuk bebai, edo bokadiukein, edo... Hore bat zune. izango ba. Eh? Hombre, aldeten neurrian palmera batzukin, okroazan egin, azalduko naiz. Ona. Bueno, hemen txe, bagoaz aurreka, ingozuna da Borja, beitu, oie ja, prestazkazula eta txukun, hemen platerian jarri. Elegante dauz, elegante dauz. Ezin, hobe, gero botako jo, baratzuri hautza, piperra hautza, eta esan dizuet, ja ateratzen eganean, estilla. Hauek hemen organikoa botako deu, eta behitu zen paela azkau martxan. Hau dana badihu aurraka. Gu gurea. Jarri zuet biloi birringailuakin, bale? Zergatikan, batek, maionesa prestatuko hau, maionesa honen berezitasuna da, otarraizken buruk, azalak eta bota ditugula, oliotan eman dio golpetxo bat, zanpatu buruak eta zukuak ateatzeko, eta garrantzitsua da epeltzia. Zergatikan, beruan ez da ateatzen. Orduan ostu inbiar du, arrautzak eta bere lanak ondo iteko. Hemen inbiar dezuna da. Bertara bota arrautza. Modena ospin pixkat. Gatza jarriko izutela, eta gero inbiar dezu beste olio hori bota eta emulsionatu. Maionesa egiten baldakizu. Ez dut insegula, bez? Vale, nire esango ja, gatza botako ekola, desente, hori pixkat, arrautza osua, eta hau dana botako zu. Eta gero fijatuko naiz, nita, ondo balin badau, behian jarriko zu, eta behian euki, eman, eta behian euki. Askotan, askar moitzagatik orduan mostea, bale? Hori. Eta zuk, amara, ingozuna da, behitu, patatak hemen dazkat, ingo dentena da, iragatzi, soberan dakaen urak endu, bale? Eta ingozuna haure bai, esan dugu pure patata berezi ingo deula baratzuri beltzakin, ingozuna da, bertan sartu patata, gurina, esnia, baratzuri beltzak, gatza hor dakazula, eta puntxuan jarri, berrindu, krematu, eta aurrea. Eta nik, ingo ditutena da, baba txikik berta bota, eta otarrezka pregitzen jugunez. Ados? Bai. Venga, ekin dieza jogun. Baratzuriek zenbat. Baratzuriak, hoi dana botako dugu. Dana? Gezurra ematen baino dana botako dugu. Bai, tekusiko zu. Ikten bazu, gordinikan bi ale bota, pikanteo da, hoi dana bota tamaino. Eta gero errepikature gutxio. Bai. Gezurra emateu, baino hala da. Lehen arrotxik botako dezta, Eta barkatu, eta zu pikatutako tipula, bai bota behar dezu barroan, bale? Hau dana zure... Gure oten lez? Hau dana barroa, zure kontuz. Behar dezu igual... Bai, goiara emango izuet, hemen da eskazuela, goiarak hartu, behar dituzuenak, eta ekin. Berto. Bale, ba. Esan dakoa, nik babak bota, eta bueno. Bueno, pentsatzen dut, hainbeste historik eukita eta hainbeste gauza Gernikan egun igande hontan, bolondresak eta beharko dituzuela, ez da? Bai, bolondrez pilo bat. Lagun bihar dia egun hortan lanian. Ez da izema bolondrez egongo dizen, baina eskatu dugu, kirol arloko talde guztizei, ikastetxieri, eta gero, gimnasizuk eta bebai gu hasipinidiz harremanetan, bolondrezak, eta bolondrez asko egongo diz, baita bertan egunien, da harinako zapatun bebai, montaten da, ibiliko gara. Vale, bai, bestela gainezken ditu. Josoa, zuk esan, bai, markatu. Vale, gaiko, oso ondo. Horrin bilardekena ikusia eta azala erori zaikela, puxketa bat. Hoi atea inbiardek, Bestela ingo jau maionesa kurruskaria, eta hori ez dia honai. Bista hona dago zuga. Orduan, leku guztietan ibiltzezate bolondrezak arrapatzen, ez da? Bai, talde bat sortu gendun, eta gero bebai, jente identatik pasada, laguntasune eskaintzen, da, guk apunta dugu, eta bakoitzak aldauen neurrizen, lagundu deu, edo lagunduko deu, ez da? Ze ona. Zerta gehiena bihar dana? Azkenia ez dakit, saltzeko bokailuak, kudeatzeko, dendarako, edo azkenia nun izaten da zaiena jende topatzia? Bertan domekan igual antolatzeko, ez da? Dana nahi dugu disfrutatu eta lana itxie, ez da... Ja, ez tesuna jendea eukio, 10 ordu lanian, ez da? Da ordu beto da 2 pertsona eta 5 ordu. Hori da gatxena kudeatzea, ez da? Baina, bueno... Eta garrantzitsu ere bai, eguna laguntzia eta giro hona ateatzia, ez da? Jendea etorri eta xoxa gastatzeko eta zenian horre beti laguntzeko, ez da? Erositze dekogu eguraldiz edo bai. Bai, Onda. Ea, laguntze ingun, bai. Hemen Euskal Herrien zatezu, giro hona nahi bazuta ez badao, itxoin pixkat, Ateakoa. Euskal Herrian kontentu ez bazaude giruagin, momentu bat itxoin, aldatuko bata.
Ai, ama. Ez, egia esan, sartzen da egun horiek txar-txarra diana, eta egun guztia euritan, da azkenean pena da, olako. Egun polit bat, hainbeste gauz antolatu, hainbeste ekitaldi, eta gero... Ordu asko sartun duguz, egun asko, eta, ba hori. Egune ona izatie, ba, bueno, gure esku ez dau, baina, bueno, hengu bale gine alik eta hobien pasaten ez da. Dudi gabe. Eta bai, oso garrantzitsua izatea, lan berdina da. Esfortzu berdina da. Igual gehiago eta da txarrateatzen ba, kezi karpa, kezi bestia, eta eta gio, gaina hau da, xosak ateatzeko eta erdiak ez bai ateatzen, gaizki. A ber, beia neuki geldik, ondo zoaz, ezin hobe. Hau, listo. Hauek, inberdituten nada, behitu, olio gabe, behaie botako due koipia, irugilarrak beha botatzeu, ingo deuna da, bota, horrelaxe, oain, ingotena da, piperrauta, oain hartu pixka gora. Vale, piperrauta pixkat, baraturi hauta beste pixkat, eta zua pixka hetxi, kortegi dakazu, Joseba. Vale, pixka hetxi zua, bertan jarri, eta bagoaz. Eharra itxura pure patata horrek. Eta mayonesa hori bai, guain pixka gora eta jatan harrapatu. Leke, oi, dek, inda da, kasu hori. Indezu mayonesa, eharra. Bai. Listo, guain kendu, eta puntxatea eta aurrea. Vale, haurei vuelta emango jot. Bueno, eta Gernikan, pasealekoan esan dezue, igande hontan, ez da? Bai, amarrak bueltan hasiko diz dianie, Gernikatik. Txistularizek eta pasilekura urbitzeko jentie. Motoren da erakuskiti kuiko gu bertan. Eta gero bai, lasterketie, tombolie, txosnie, eta musikie. Eta umien intzabliek. Umien jolasak, honek behar egongo diz, umieri erakusten zela nintzen daben prostikokoak, bebai. Eta, ba hori, dan hori konbidatu, eskerrak emon Gernika da inguru guztizari, laguntzen egon dizen guztizari, eta, bueno, zuri bebai etortzeko zapat domekan. Nahiko pastela emiarko dut igandian, baina saiatuko naiz, aldeten eurrin. Ez, eta eskerrik asko aukeri egaitzik. Bai, zea, aukera, eskerrik asko zuei, honea etortzeagatik, hore bada gainea, holako historik eta danoi kontatzeko gure almen amalin bakau eta hemen aurre ateatzeko, ze hobe guretzako, ez da? Azkenian danon artien inbiar ditugu gauza hauek, ez da? Bueno, hemen txe, ikusi zugoen ze estiu zaiak etorri dian ebai, Hemen txere babak listo askau, eta bagoaz platera aratzea. Hartu, atea, oide, birringailuak atea, ea rindiegu trizkantza, Gogoraino beteta, ai ama. Joseba errali aldiek hauei. Bueno, hemen txe, jarriko deuna da. Lehendabiziko eta behin, igual pure patata hoi. Aber rola ingo jo. Aprotxat ingo deu. Hola, bildurri gabe. Dana, anteako, jopa, bizikan aldakazu hau. Vale, hola, jarriko deu. Vuelta eman. Eta, iepa, segi barroa. Vale, hau, listo. Hauek garbitzea. Vale, oire bai, garbitzea, botarea nabazu Borja. Vale, eta ni hasiko naiz, hau esekin hasiko naiz. Lehendabiziko eta behin, esan deun bezala, plateran oinarria babatxuak dira, eta ze gauza hona dian, baba txikila eta giotak gutxio jatea. Hone esan du, hasi dela berriro gorakada babana, baina erdi galduta zeon baba txikila. Eta da zerbait sasoian, merkia, ona, eta indar berritzeko ezin hobia. Bueno, botako deuna hemen. A ber, pure patata berezi haure bai. Oiaraka batearra jarriko jo hemen. Vale. Beste, indeun. Ali hori hau berdu. Otan aizken buruekin. Gauza eharra. Beste aldien jarriko jo horrela. Ali hori pixka gehiago ez da gaizkitorreko. Venga, sartu barroa. Oso ondo. Hau hemen. Denen jarraitzeko zikintzen. Eta historia bukatzeko. Otarrainzka pare bat jarriko ditugu. Pare bat irure bai. Bat, bi. Iru eta lau. Venga, guazen. Horrelaxe. Indeu gaurko errezeta eharra. Eta historia maitzeko. Peresi pixka jarri gainean. Eta esan dakua. Igandian Gernika hurbildu. Goxatu.
eta lagundu, bi gauza batea. Hemen txe, marea laranja sortu bihar deuta. Bueno, bikote, eskerrik asko, olako ekimenengatik, eta esan dakua, agertu lagunak, aio.